Kaixo, gaur txokolatezko bizkotxo bat egingo dugu. Errexia da. Eta aurrek sukaldeari beldurra galtzeko aukera paregabea. Tresna hauek erabiliko ditugu. Goilara, sardexka, labana, goilaratxoa eta katilua. Eta osagaiak, irina, azukrea, kakao desbasatua, legamia, arrautza, girasol olioa eta esnea izango dira. Hasteko, 4 koilaraka da irin botako ditugu katilura. Ez dugu oraino bete behar. Koilara. Koilararen sakonunea beteta nahikoa. Horretarako labanakin edo bota sorratzen dana. Eta laugarrena. Gero, 4 goilaraka da azukre. Eta 4. Gero, 2 goilaraka da kakao. Kakaoa oso fuertea da eta ez da gehiagori behar. Oso purua da. Eta legami mutur bat. Hau pixkan astuko dugu. Osagai lehor guztiak ondo barneratzeko. Eta orain, osagai ezeekin hasiko gara. Lehenengo arrautza ondo irabiatuko dugu. Katilura botako dugu haure bai. 3 goilaraka da esne. Eta 3 goilaraka da olio. Eta denari ondo eragingo diogu tenedoreakin. Osagai guztiak ondo barneratu arte. Masa homogeneo bat egin arte. Ondo eragin, azpikoari, ze bestela hor azukrea eta irina horrazpian geratuko zaizkizue eta, denboratxo bat eskaini honi. Hau egin da gero, mikroondasera juteko garaia da. Katilua platertxoaren ertz batean jarriko dugu. Mikroondasa 800 batioko potentzian jarriko dugu 3 minutuz. Ara hemen gure bizkotxoa.